Baure, bai. Ai, ama, hortzaudete. Hemen txai naiz. Ez da, olarentzen ontzako gutuna, Bakizu ezer dan. Bitu, Gabon gaueako, afariako erosi behar dituten, gauza guztik, bai. Eta behitu. Ai, ama. Hemen, erregetako bazkarintzako. Ez ote da gehiagik izango, hau dana. Kaixo lagunak, eguerdion eta Mirian, ongi etorri, zer moduz gaude? Berriz ere hemen zaude, zukaldatzeko prest? Bai. Gaina produktukin detorri zea? Bai, gaur platera prestatzeko barazkiak nik ekarri ditut. Oso ondo eta eskerrik asko. Bueno, egila esan gabonetan horreo naiz nik liste iten da, zenbat gauza erosi ditugu, zenbat soberakin eta zenbat gehiagikeri, Bai, egia hori beti oten geha ezer falta ez dain ardura horrekin ez da, azkenean beti pasa iten geha. Beti pasa. Eta gaine askotan, gauza xumekin, sasoiko gauzekin eta kiston errezeta dazkabitia eta ez dakin nundikan erosi berditugu gauza, kanpotik ekarri eta dana, eta azkenean ez da, olako ikan berku. Maitasuna jarri goxatu eta... Bai, leheno ere Gabonak ospatzezian eta inguruko gauzekin, ez? Orain egia da errastasunak agula, munduan edozein puntako elikagaiak lortzeko, eta, beti... Batzutan ez dugu gehiagi erreparatzen, bai. Bueno, gaur ingo deuna da, elkarrekin ikusiko zuen, krematxo bat, barazki goxatu armendola eta batzu jakin, urdea espiko kurruskari, eta arrautza eskaldatua. Erre eta ederra gabonetan jartzeko, eta bertako zagaiekin. Goxatu dezazuen, aber gustatzen zaizu. Bueno, lagunak eta Mirian, garatuko izut pausuz, nundin doi biliko gehan, platertxoa biteko garaian. Hemen txedakau, milua, Mirianek ekarritakoa, eta ingo deuna da egosi, gero esnegaina bota, eta gero hemen kurri pixkatekin goxatu, eta plateran oinarrian jarriko dugu horren, hori. Horrei botako eskio, hemen dazkaun barazkik, baita ere, borraja eta zerbak ekarri dituna. Zerba ze polita ekarri dituzun kolore ezberdinetako, bai, pixkate, ez da gehiagi ezagutzen beste kolore batzutakak egoten diala, eta, behintzat ikusteko. Egia dago zitakoan gero kolorea galtzin dutela, baina... Bueno, gutxi egosiko ditugu, aldun gutxina galtzeko. Bueno, eta gero ingo deuna da, hau egosita geho, baratzuria armendolekin goxatu lapikuan, behin egosita doela bertan salteatu, eta hori jarriko dugu, krematxuan gainean. Gero ingo deuna da, urdai azpikoa kurruskari utzi, eta arrautza eskaldatu. Arrautza ere bai jarriko jo, eta urdai azpikoa ere bai bertan. Ados? Egia esan, barazki krematxo bat, o barazki oso ondo sartzen dira, baina gamonetan ikutu berezia emantzea jo, kurruskari batekin, o salteatu txiki batekin, oso ikutu txiki baten manda, azkenean plater xume bat, oso ona daula, baina egun berezitako alda moldatu eta goxatu aldi berian, ez da? Berezi bihurtzen da. Ez da bixu ikan bihar edo lanperna ikan bihar, azkenian bertako zagaiekin aldeula asko goxatu. Bueno, hasiko gana da martxan. Eta hemen martxan jartzeko, behitu gana, pusketetan nintzazu, eta egosten jarriko dugu. Eta ni bestaldetikan, jugu naiz borraja garbitzen, eta gero ere bai hau ere kenduko jo goztua, eta penkatxo jarriko ditugu egosten honekin nazteko. Baina, ostok gordin goitugu, zatik hau salda atiteko, krematxo bat atiteko zertako, eharrak dira. Borrajan ostok ere bai, guk normalen hori organiko botatzen dugu, ez dakit borrajan ostokin alko zan... Nik normalian horrela xamurrak dianean osorik erabiltzen. Ja erabiltzen duzu eta barro botatzen. Espaldin bada ostua galduta edo estropeatuta. Eta xamurra zer ditzezu, behian ateatzen dian xume txikitxo hauei, edo hauei ja xamurra ere bai dituko genioke? Bai, goiko ostuan erdia edo ere erabiltzen dugu normalian etxean. Osa, puntxak enduko izkio eta bestia erabiliko dugu. Bestia barura. Vale, oso ondo. Bueno, donien berri baserretik anzatoz, ezta? Bai, hori da. Zer da kasu eguantxe, baratzan? Gu batez ere barazkiak ditugu, aizpa eta biobiltzen gara lanean, eta egiten dugu baratzegintza ekologikoa, garaikoa izango litzakena, eta negutegi azaleratxo bat ere badakagu laguntzeko, bestela negu garaian, baina
iraiera arte ditugun landaketekin geratu beharko ginake, eta orduan, ba... Jarraitu inbiarra lanian, ez da? Bai, urtedanean saldu nahi badezu, urtedanean landatu behar dezu. Eta negutegian adibidez, gauza berdinak dituzue bai kanpon eta bai barrun, segun sasoian arabera, edo gauzatzuk bai bakarrik barrun da bestatzuk kanpon? Bueno, gauza batzuk bai bakarrik barruan, ba, adibidez, bueno, udan hemen oso espreziatu izaten den tomatia, ba, kanpuan esango genuke usta lortzeko hemengo eguraldiakin oso zaila egiten zaigu, ekologikoan egiteko. Esaten da ekologiko niteko, bueno, nik entzun izan detenez, eta beste batzu entzun da, ekologiko niteko tomatia, bai, hemen ez badeu estaltzen, iei ezin gozala. Espaldin badatokatzen oso urte lehor bat, ez, ba... Zaila da Euskal Herrien, ez da? Aurten adibidez, bari, udaberria zen beste, baina gero nahiko errespetatu du orduan nahiko ondo jun izan da kanpoan ere bai. Baina, bari, pixkat, sarrera batzuk aseguratu nahi baituz, ba, normalian jotzen dugun egutegian egitera, ba, ezin diogulako onjuei eutzi, ez, azkenian, bai. Bai, azkenean hor mildiun botritizak eta hola ateatzen dira, eta gorrilla ateatzean hori honola zer da izaten dara zon. Bai, mildioa eta gorrilla berez gaixotasun berdina. Berdina da. Osa, mildionak iteuna gorritu, alegia. Bai, berdetu, osa, berde da hona ziren pixka gorritu, eta azkeneako marroitu, eta galdu. Eta zapustu. Bai, hori bai egiten dugu barruan, eta gero, ba, oin egualdera da gehiago igual, kanpuan poliki hasiko liaken gauzak, edo gogorregi geldituko liaken gauzak jarraitu. Osto gauzak izaten dira normalian, bari borraja, ziazerbak, letxugak urtedanean eukial izateko, ez, kanpuan eskarola eukitzen dugu, eta barruan letxuga. Eta gero, pixka eta aurreratzeko udaberriko landaketak, ba, hilarra eta kipulina pixka eta askarrago biltzen hasteko, ba, horiek ere jartze ditugu. Hasieran barron jartze dituzue. Bueno, hemen ingoetena da nahi, ur desinte jarri, hau ingo deuna da, txortenak endu, oston puntak endu, zatitu, eta uretan aurrena ondo garbitu, gero uretan sartzeko. Ekologikon balin bada de barazkik behin da, beti garbitziak omen izatea, ez da bintzat lokatzak endu, eta bitxitoen... Bai, lurrak entzia azkenean oinarrizkoa izaten da, orduan, ba, bintzat... Lurra eta betu hemen bai, betu, biziduna dakau hemen, Hoi seinale hona izatea, ez da? Ni baina lehenu iritsi da norbait egongo da. Baina bizidunik, betu. Biziduna eta gaina hor utzi dugu, bizitzen. Ez baka bizidunik, ez da, seinale hona izaten, ez da? Bueno, azkenian ez badute lortu hor bizitzia zerbaitegatik izaten da batzutan, ez? Bueno, eta gero ekologikon, hau denak kudeatzeko, bueno, badakik gaur egun erabiltzen dituzuela, ba, plagak eta ekiditeko, ba, beste bitxito batzuk sartu, da beste gauzatu sartu, ez dakit. Zu kontatuko iguzko, beto. Lehengo guretzako izaten da prebentzioa. Ba, tamainan ongarritu, landareak ere zeukitzeko urgehiegi hartzeko tendentzia, edo landaketen arteko espazioak zaindu, ez ondo airestatuta egoteko, eta gero bai... Hori izatezunien erzetasuna da arerioi gaundienetako bat hemen igual? Bai, izan alda azkenean ezetasuna asko zaintzen dugu eta urestapenak ere asko zaintzen ditugu. Ze hortutan egin, ze bat kantidade bota, nola bota, bai, alde hortatikan... Hori beti izan da, ez da? Azkenean eguzkia puri-puri janda honien ez tala ona ura botatzia, edo... Bai, hori da, azkenean pixka kontraste edo txoke bat bezala sortzen dezu. Bere izango litzake egokina, goizaldera urestatzia eta askar lehortzia landara. Baina, dana batzutan ezin da, orduan, Negutegin adibidez barruan urestatzen danian ere bai, adibidez ebila iteunean goiti bere iteu eta dana bustitza eta landare guztia. Negutegi normalen bai lurra urestatzen da gehiago landare guztia baino, edo... Daude landara batzuk ez zaiena gustatzen, esango genuke goitik urestatzea, tomatia kasu, eta, eguraldian arabera ere, askar lehortzia nahi badezu, goitikan bustitzakoan askoz gehiago tardatzen du lehortzen, eta batzutan, sustarrera zuzenian botatzea optimoagoa izan alda. Baina, normalian landaketan arabera, eta garaian arabera. Bikai. Bueno, barazki hau denak. Nun saltzen dituzu? Nun digno ebiltzezea hauekin? Plazetan, etxea jotea bertara jendia... Gu azokara debara juten geha, hastian behin edo bitan, urte garaian arabera, eta gero kontsumo elkarte eta herriko denda txikitan, debako herriko bieko dendotan banatzen dugu, eta gero ibarren ere denan kontsumo elkarte esana, eta guain denda txiki, azokan denda bihurtu dan elkarte batian banatzen dugu. Miriam, hauek ze fresko daude,
Ze goxotasun daude, hain txiki daude, hauek ia intxaladan jateko eta gana daudela, ez da? Bai, berez jan alkoholiak, igual, azelga ez da justo gordinikan jaten dugun barazki bat. Baina hau adibidez, azelga honek, esken bitu zitxura polita dakan, honek, Osteo zerrekin kiribilduta, prejituta jateko, edo, Eta, gainetikan estaldura bat iteko, edo, bai. Orduan, zia zerbanak normalen ez dia jaten gordinikan. Ez, egia da pentsatze dela... Mingostatzuna edo daolako, edo... Bai, igual berde zapore nahiko fuertea dutelako, eta normalian egosita jaten dia gehiago, bai. Bueno, nik gordin goitut geho egosteko eta beste zerbait diteko. Bueno, hori, namazut ja bertara bota. Gatza pixka botako jot. Bai. Agizue, egon bat esan zin, dan negozio da gatza pixkatekin mintzat. Hain gure uragre, hain desmineralizauta daude, azkenien gatzik ez bate botatzen, gure barazkin zaporek atea iteitula. Eta orduan, gatza puntxu bat beti ondo etortzea, egosten deunan zapore guztia ez juteko. Bueno, eta bertan ekoite zuen barazki saltzitu zuen, baina gero ere bai, zuen lelotako bat, edo zuek egiten dezuena da, bai, lurra zaindu, lurra beti indartxu mantendu, gero gure barazkik ere bai, zapore berezik eta elikadura hona izateko, ez da? Azkenien, nik horrela askotan esateko dietistak eta, bueno, gaur bi tomate, bi azena jo, eta xerra bat, jan, bale. Baina, segun ze tomate, segun ze xerra eta segun ze azena jo, horrek ezin du. Bai, berez aldatzen da dakan urko purua eta azkan elikagaiko purua. Hori da, hilabete baten hazidan zerbait edo oiru hilabete behar izan dituna, azkenean ez da berdina izango, ez da? Bai. Egia da guk hori, berez barazkiak edo guk iten ditugun landak eta zaintzen ditugu esaten dugula, baina oinarrian nekazaritza ekologikoan lurran zaintza da, bai izan da beltzantzan, bai baratzagintzan, frutagintzan, edo zeretan, ez? Lurra orekatuta eta alik eta bizien mantentzia izaten da gure lehengo helburutako bat, eta hori ondo baldin badao, normalian beste dana ere, errexago joaten da. Hauek adibidez, hain fina daudela. Hori ere borra jai, lehen osatzen dut, lan pila mantuela, garbitu inberdiela eta horko pintxitoiek. Gaur egun horiek, hola, xamurra doenien egostea eta eharki gelitzen dira. Hauek hain txikik izan dare bai, kendu bihartzaile behien fibra hori dakaena, edo ez diozu kentzen nireia. Ni normalian ez diot kentzen, eta gaina, kremarako edo horrela egosi bat ematen badiozu, normalian ez diot kentzen. Gero batzuten zate hori, danari fibra kentzen ibiltzen geha, erraz jateko, eta gero fibra faltan egoten geha askotan. Baitu, gaur pusketetan ningoitu horrela, gaina, gio ez da berdina izango, helduak dianian, eta loriak eta haundila dianian, baiz eta finak eta txiki dianian, nik pentsatere hori notatuko gala, ez da? Bai, berez bai, azkenean denbora gutxi dame hauek, dandarian, izango genuke, orduan ez diego gortzeko denborarik eman. Bueno, ingoitutena da, bai, ziru pusketetan, horrela, uretatik pasako ditute bai, eta hauek ja, egostea sartu ditut. Bueno, eta hemen, hauek garbitu, egosten jarriko ditugu, horre milua martxan dakau, eta bitarten jungo geha, Altzibar baserrira. Josetxo haunditja, hemen gurekin eondakua, gaina erki esplikatzen ditu gauzak, eta gaur bere zerbak erakutziko izkigu, eta guazen bertara, eta segituan gaude gueltan. Hau hemen sartu berenik egostea. Ontsi arte. Egunon, Joseba, Josetxo mendia naiz, eta hemen gea Altzibar baserrin, zehaman. Gure baratza ikusteko aukera izango deu, ekologiko lan egiten deu, eta gaurko hontan azelgak nola lantzen dien, eta erakutso izu gura baldin bat zuen behintzat. Ikuste zuen bezala, hemen zerbarten gare, eta bate baino igual harridura hartuko do, zerbak negutegin ikusteatio, ze karai baten beti kanpo neitezien. Baina negue pasa ezaten zerba guk negutegin iten dugu arrazoi oso simpleateo. Batetik askozatze ermogok eta politiagok etortzea handigok izan, gehiago ematen do, kanpo nein da baino, kanpoko txakin baino, eta zapore aldeti hori ez di horren mikatza suertatzen negutegi barnen daenak kanpokokin alderatuz. Arrazoi horiegatik oso egiten dugu, bai negu partekoa beti barrenen egiten dugu, eta aldiz udaparten, behin maiatze parten edo, kanpon jartzen ditugu zerbak. Hemen ikusten aiziaten zerba hau, abuztu bukaeran jarritako zerbea da, orduntxe aldauen duen, ez dugu ereiten, landaretio sartzen ditugu, aldatzen ditugu landare txikik,
eta ikuste zuenen ja biltzeko tamaina oso politen dare. Ondo biden, maiatza bitarte, apiril bitarte, horre ongo di orduan gara egiten die, lorea juten die. Eta horretaz gai mikaztu ite die, eta ja, jateko deztionak egoten. Orduan izate dugu garaieia, egualdik aurrea eta hobetu honez, kanpon beste txanda bat jartzekoa. Eta bi txandatan ibiltzen dugu guk zerbea. Udakoa kanpon, eta negutegi barrenen aldiz, negue pasa ezaten. Eta ikuste zuenez, ostok kentzen jutengia, hauekin sortatxo bat osatuko dugu, gero azokara eraman alizateko, eta landarek atzea bueltan ostoa emango du. Gutxi gora bera ostoa kendu eta hilabeteko bueltan, hortxe izaten dugu atzea bueltan ostoa hartzeko moduen. Egue aurrea inala, hilabete izan partez, hilabete eta erdi izango. Gu etxen betidanik ezautu izan dugu azerba, dakigunez Europa hegoalden eta Asiatik ekarritako landare bat da. Inor gutxi pentsako ez balure, hau amarentazion familikoa da, azelgea, horre esan nahi du, erremolatxan famili berekoa dela. Erremolatxai batipat txurtona bere bulbo hori aprotxatzen bezala, bestonik gainatzeko guztie. Baina erremolatxatan ere esan berren dugu, ostoare jaten hasita daude. Landaren onurata zeza esango baino, landare guzti bezala kalorietan oso baxua da, mineral pilo bat dauzke, eta zeuzea azpimarratzea aldea, ezurrek indartzeko eta balio landarea da, eta baita arterin tonua mantentzeko ere gaixotasun kardiobaskularretan lagungarri izate dugu. Gure nekazaritza ez dakit aita duten ekologiko naite deulan, eta horrek esan nahi du, evidente danez ez deula ez pestizidaik, ez herbizidaik, ez kimikoik erabiltzen, baina horretaz gain, guk balore handi emate diu lurre zaintzeiz. Lurre osasuntxu baldin badau, landare osasuntxu emango jo. Horretarako gure bideik importantena izango litzake rotazioak egitea. Hau da, solanazeak egon dien tokin, kasu, tomatea, pepinoa, kalazine, piperrak, egon dien tokin, horiek lurrei asko eskatze diote. Aldiz, hor bueltan, ondorenen jarriko ditugu leguminosak, urte sasoi honetan, bea, hilarra, ondoren baina, eta horrek eman iten dio, nitrato finkatu ingo ditu lurren, eta lurre orekatzen jongo da. Lur orekatu bat behar deu, landareare orekatu eta osasutxu izan den. Ostok, zapore aldetio esango genuke, bisixego diez txurtona beha baino, hau suabexoa baita. Eta ostok, gazpuntxu ere bauke nola baita esateko ere. Dena aprobetxatzaio, landare honi, bai txurtona, sasoiak aurrea inala zabaltzen jungo da, eta bueno, gozo gehatzen die penkak, dano dakizuen bezala, rebozauta, urdei azuko pixkatekin, gaztakin, primeran. Miskin xamarrak janontzako, hartu genuke ostoa eta puren jateko modu ere elegantea da, saltea eta ejalaike, zein modu eta oso landare agradezitu da azken baten. Guain biltzen nahian zerba hau, aukera izango duzue, hartzekoa, bai Beasaingo azokan, eta baita Zumarrako azokan ere, eta horretaz gain, kontsumo taldeare baukeu, bai Zeaman eta baita Ordizin ere. Joseba, zerbak hartu eta azokako bide bagoaz, eta dagizuen, nahi dezuenen, Altziber baserria berriro ere etorri, eta hemen ongo gira zuen zai. Aio, eta ondo izan, Aupa, Josetxo, eta gora ire baratza lurrak eta iteituken barazkiak. Egia esan zeleko jarrakaken, eta horre esan du, detaile pare bat eman ditu, egia esan, bai, beak barrun dazka, geho, negua etortzen danean, geho, zure esan dezu, mesela, gortu iten dira azkenian, da geho, kosta itezaie... Eta usta biltzen jarraitu nahi dugu, eta orduan kanpoan oso poliki azten dira. Oso ondo. Jarraitu horrela, eta guemen jarraituko dugu. Zuk aldatzen, aldeun herrian. Bueno, hemen txe, hauek egosten jarraituko beste pixkat, laizter iragatziko ditut, baina lehen da bezi, bueno, jungo geha hemendikan biharko ditut. Lau baratzurialek, txiki-txikingo dugu ondo salteatzeko armendolekin, eta beste aldean nikateko sartai bat, eta urdai azpikoak urruskari usten jungo geha ere bai. Bitu, hau inbierdetena da, beste aldeon tapasakoet. Bueno, lagunak, eta aurten, bizi bedi, bizi posa, eite maratoian lelua, eta ze garrantzitsua dan, zuen ekarpenak eukitzia,
ikerketak ondo juteko, eta denok sartzaroa iritsi eta txukun ibiltzeko, ezta? Bueno, ingo deuna da, hau hemen jarri, urdea azpikoa martxan jarri, eta guartxirek itxarraka. Bueno, hemen txe, ingotena urdea azpikoa lehortzeko eta kurruskari usteko, ez dugu prejitu ya, prejitzen badeu, gainea, erre ingoa gehiagik lehortuko eta gero kurruskari gertu baino, ingoa nada, ez txukuna galdu. Inbiar deuna da, zua, erdibiden jarri, eta hor, ja, urdea azpiko bota, eta hueltaka jungo gea, poliki, esateana, deshidratatzen eta txukun jartzen. Bueno, eta Miriam, prozesu ekologikoa, hor beti, bakizu jendia esateula, hau eta kit nola iteuen, da beziteuen, hor, nola eramateu kontrola, nola kontrolatzen zaituzte hor dena txukuniteko eta bakizue. Zuen arten, bai, azkenian, ez da txukuniteunak, beste ez du nahi niten txukun, ez eukitzeko hor, trampa ikan edo gauza ikan, edo nola jakiten da euneko eun. Produktu bukaeran alda ikusi hori, edo ikuste izue bere bai ez dakit landaketa hasiak bestia nola iteue kontrol hori. Bai, berez, Europa mailan arautegi badago, Europa daneako balio duna, ez, eta azpizail bakoitza baratzak bera arautegia daka, beltzontzak bera arautegia daka, beltzontzako adar bakoitzak bera arautegia daka, eta Euskadiko kasuan, gaur egun, ekolurra deitzen da enteak edo kontrolatzen digu. Lehen enekzan, Euskadiko nekazaritza eta elikadura ekologikoan kontseilua. Bai. Orain ekolurra deitzen da pixka, esateko ere, eta gogoratzeko erresagoa da. Bai. Hori da. Eta, guk urtean zehar egiten ditugun lanak, landaketak, ongarriketak, erosketak apuntatu iten ditugu, eta urtean behin entortez ezkigu bisitan gutxienez, begiratzera, nola egin ditugun landaketak, momentu hortan dakaguna pixkat trazabilidea batekin kontrolatzen dugu, eta gero tokatu alda urte berdinean bi bisita edo egitea, igual muestraren bat hartzeko, edo... Eta tortzen dira, muestra hartzeizue, eta hor ondo eman behar da, edo... Bai, eta hori da zigilua lortzeko, ez da? Hori da, bai, azkenean ekologikoa da zigilu horren barruan da ona, eta, lerro bakoitzak, minimo batzuk edo bete zitu, horti gora oso ondo, horti bere egiten badezu, zuzendu beharrak dazkatu. Ados. Eta asko kostatzen da bestela zigilua lortzea, zeatik, anorra askotan igual ekologiko ninten da, baina igual baserritar batzuk, igual pekatu txiki pare bat ditugu, eta horrek niten dizu ez lortzea zigilua, ez da? Bai, niretzako ere bai azkenian gauza batzuk, produktu batzuk erabiltzea oso normalizatuta da, baina ez da oso naturala erabiltzea, ez? Orduan, zuzenketa horiek eskatzen dizkizu egitea zigilua. Zentzuk izaten dira dibezen gauza horiek? Adibidez, gaixotasunen aurrian edo arazoen aurrian zen neurri hartu aldituzun begiratzea, zenbateko ongarriketa egin aldezun, gure kasuan adibidez oso garrantzitsua izaten da ere bai landaketen rotazio bat ematia, ez? Bestela azkenean beti berdinak iten baituzu lurra nekatu iten da, orduan ez da ere zori bilatzen duguna, eta hori dana begiratzen dizue. Eta, gero gure arazo handi bat izaten da belarren kontrola, ez? Plagak eta belar txarrak esaten dago. Bai, belar txarrak edo... Belar txarrak hori seguro lak esaten du. Belar txarrik ez da, Zuri etzaizun gustatzen lekuan atea da baino, txarrik ez da. Gure landaketei kompetentzia egiten dien belarroien kontrola, esango genuke, ez? Baratze gintzan arazo handi bat digurtzen da hemen, azkenean euri asko egiten duelako eta berez asko hortetzen dialako, ez? Valentzian ez den beste euri egiten da gutxi hortetzen du. Ezin dia erre, ezin dia kimikokin bota, ez baizik eta zein berdia landu, eskukin atea, horra azkenean daude teknika mekanikoak edo termikoak. Erre berez egin alko litzake. Egia da, igual eremu txikietarako edo, garatuta dauden sistema probatzen gabiltza, baina oraindik hemen gehien erabiltzen dena da teknika mekanikoak. Txurrakin edo egitea. Batek egak utzi zinor, bakizu zindan teknika hola, zu seguru una jakin ezula, baitu, lurrian jartzeko, eta bat izan zinen, garrantzitsua egenek, lurrian lanian nahonean atzur txikiakin, hau, hemen apoiatzen. Hola, apoiatzeko leku bat bakazula, bintzat. Hala, esatezin. Apoiatzaltea, zu bizkoak lanien ibili berdezu. Bizkarra, azkenian normalian hori postura aldatzen ibiltzen geha, bizkarra gehiagi eskargatzeko eta belauna gehiagi egurtzeko ere bai. Gaur egun badaude hor adibez. Teknikak ere bai lurra ez dana arrotzen, inoiz ez dala bueltik ematen, no? Leheno beti goldia pasatzean, ematezun goldi pasagabe baratzik ezintzala, euki Euskal Herrin, ez da? Eta gaur egun bai iten dala da, igual organiko gehiago bota, eta, ostok bota, ez dakit, bizitza bota bertara, hor
esateu, azkenean lurrei buelta matia, ez dakit. Dala danan kasgora jartzia bezala. Bai, hori da, baina horre ongoa, balantza bate ongoa, ez da? Segun zertako igual bat erabili berdezu eta segun zertako bestia. Egia da, lurra mogitzen edo arrotzen estan teknika horietan, normalian gainean botatzen dutela lako sustrato edo ongarrikapa nahiko sendo bat, inguruan baldin badakazu oso ondo, baina ez baldin badakazu, azkenean kanpotik ekartzia da ere bai. Eta, lurra arrotzian abusua ere ez da egin behar, baina egia da hemen ere dakagun euri kopuruakin lurrak sanpatzeko joera eukitzen dula. Orduan, udabarrian egoten dian lurrak normalian nahiko tenkatuta, eta goldiakin baino azken aldian igual gehiago eta gabitzen ditugu bostortzak edo esaten dian aperoak. Zer da bostortzak, zehazki? Traktoriari lotze zaion... Bostortza eukiko ditu horre? Bai, txikienek bostortzu dituzte, gero handiagoak gehiago dituzte, baina lurrari buelta eman ordez iten duna da, esango nuke, erretenak iriki edo pixkat gero sustarrek eta eukitzeko lekua bera juteko, eta ez dio hainbeste buelta ematen. Bai, txatik, nik ikuste eta proposa, nik uste, zuena profesionala danean, da ere mu hondik izaten dianean, ez da errez izango, baina bai, gaur egun ikusten diala baratzatxo batzuk, ez altura hontan, baina bai ja erdibideko hontan izaten diala, ez da? Bai, bankalak eta egiten bezala, eta zuk bentsat baratzen zoa, zapaltzen dezuna, horri inoiz ez dezu landatzen, baina bankalak beti daude zapaldu daude esponjoso esaten dana, eta horra azkenin, gainak errintzakotare bai desente hobeto, ez da? Bueno, normalian makurtuta lana inberda berdin, ez? Ez da kasu baino urrun. Olako puxketa bat digotzen mazu alde arran, ez da? Ez da baino urrun, baina behian da, bala ere. Bueno, hemen txe, deitu, Indi hona da milue, ja egozita eta xamurra zeola, ez negaina bota, guain egoziko du hemen pixkat, eta gero jakurri jakin birrinduko deu, gatzan puntua jarriko deu, eta listo. Eta hemen nahi naiz, urde espikoi vuelta eta vuelta, eta nahiko zulatuta zeun urde espiko, baina, nire usteko polita geldituko diala. Vuelta eta vuelta ibiltzen naiz, esan deuna, ez erretzeko, eta pixkanaka kurruskari gelditzeko. Puntxu badao laizter gainea, lehortuko dana, eta guandikan ikutzezu eta mateu ez daola kurruskari. Baina da bero daolako. Gero ateatzen dezu eta ostutzen utzi behar da, eta ostutzen denean ja kurruskari gelditzea. Ez dela gehiagi gortzeko arriskoa. Usten mazu hemen kurruskari gelditu arte, gero ja zean mateu. Gatza gaten nahi ehala. Hemen goaz txerrek itxarraka, denei vuelta eman. Mirian, da hemen nahi geha, baratza gora eta baratza bera. Eta horrik usteet, baratzaz gain, saski hortan gauza desente gehiok arrituzo. Bai ikulikuak, bai eta mastillak, erliak, danetik uste, gatza, atuna. Berez, ekologikoan topatu aldegu gaur egun erosketa oso bat esaten zaion produktuak osatzeko lain. Orduan, badiago, txakolina, ardua, usto da, lehenengo txakolina da, baina espumoso tipo. Aparduna. Eta erlezaintzan ere badago bere arautegia, eta ekologikoan egiten dutenak badaude, eta hartzaiak ere bai, pixkat hori. Gabonetan jana eta edana iten da ez, eta gozotikan ere tiratzen dugunez, pixka muestra bat ze egin aldan. Arrantzan kasuan, normalian, oliua izaten da ekologikoa, bai azkenian ezin dalako itxasoa ez neurtu edo... Itxasoa normalen ekologikoa da, naturala da, baina segun hor izotea, segun ze teknika erabiltzen hori da, arrantzan motan arabera, eta gero elaboratzerakoan, oliua eta ekologikoa izan behar dira. Eta gauza hori guztik zuek banatzen dituzue edo hori... Ez, normalean kontseiluak bai egiten du ziurtapena, bertan ekoizten danana edo kanpotikan datorrena ere, hemen ontziratzen bada batez ere, eta gero badaude dendak ere bai, kontseiluan izena eman da dutenak eta kontrolatzen zaienak, benetan saltzen dutena eta granelean saltzen dutena eta ziurtapen ekologikoa dakarrena eta jatorrio ekologikoa, baina bestela salmenta, ez gara salmenta kooperatiba bat. Egia esan horre, behin honean etorri da jendeare bai, eta gatzakin da, gatza finakin zingo, eta gatza fina, sakarrontzira bota, eta egia esan, eta digan, ganeak gero esatuz, gatza eske garezti ateatzen, baina gero lako pote batek ez du hainbeste balio, eta gero pila irauteu, eta gaina jaten aizean elikatzen aizea. Eta nahi, harritu zin,
Gatza errefinatu balin bada, eta txarra balin bada, zetugu kalte askoz gehiago ditugula, eta gatza honak iaia guk behar ditugun mineral guzti dazkala, osea oso biharrezkoa dela. Halko genula hartu, pentsatzen deuna baino gehiago, baina azkenian txarra hartzen badeu, eta azukrekin da berdina, ertatzen, azukre, beti teu kalte, baino, esti pixka botatzen badeu, eta holako hartzen baitugu, azkenian onurako izaten dira, ezta? Eta gaina ekologiko malin badia, are gehiago. Bai, hori da. Orduan garbiagoa da, eta askotan zapore gehiokin, edo... Bueno, egia da batzutan ekoizle txikiak ere izaterakoan, batzutan egoten da tendentziaz produktu bat unifikatzera edo homogeneo egitera, eta normalian ekoizpen txikia dazkagunok, saiatzegea aukera desberdinak ematen, estimota desberdinak ateratzen dituzte normalian estigile gehienek, loraldian arabera, eta zapore desberdinak eta testura desberdinak ateratzen dituzu. Eta esango nuke pixkat hori zabaltzen dela ekoizpen mota danetara. Bitu hauek, ze polita geratu dian, hemen txe, guain ikusten dan bezala, ez da guain kurruskari, baina ikusiko zuen, guain kia botatzen eta ostutzean ikusiko zuen nola kurruskari geletuko dian. Hemen hau ja gero birrintzeko prest dakau, batzu ja prest jarri ezu gero pasatzeko sartaitikan armendolak eta hoi pasa hostian barazki botako ditugu, betu harramatuko izkizu ja mendikan, bertan lagako deu, eta bitarten ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha. Behasaino jungo geha, kaxola, handa Iker Markinez gure zai, eta induna da, beste errezeta bat, zerbekin, kasu honetan penkakin, ikusiko zuzi itxura, ozen ikaste. Hei, kaixo, ni Iker Markinez naiz eta Behasainen gaude, kaxolan. Gaur egun behar dugun errezeta benetan berezia. Azelga penka beteak. Beraz, etorri nerekin. Hemen txegare gaurko errezeta zoragarria egiteko, badakizue. Hemen dauzkeu gure azelgak. Hau izango da, gure osagai garrantzitsuena gaurko honetan, baina ez bakarra. Gero lagunduta egongo da, beste osagai hauekin. Ikusten duzue, Egoten dira azelga mota desberdinak, hau dira osto berde ilunekoak. Eta daude baita ere, osto hain iluna ez dutena, pixka bat argitxagoa. Eta gu gaurkoan erabiliko duguna da azelgaren parte txuri hau, eta hau da penka. Nun rebozatuta, nun menestran nahastuta, edo gaurko errezata bezala, rellenatuta eta prejituta egiteko aproposa dena. Eta azelga hauek noski nola ez, kalitatezkoak eta bertakoak. Eskerrik asko, Iñaki, Iñaki intxaustik ekartzen dizkigu gure barazkiak zeraindik zuzenean. Penka ateratzeko, osto, berdea eta txuria sakabanatu egingo ditugu. Ja, penka prest dugunean, hauei bere iletxoak kenduko dizkigu. Hau pauso oso garrantzitsua da. Bestela, gero egosketa ondoren ere iletxoak bertan egongo baitira. Beraz, iletxoak ongi kendu eta penka luze-luzean utzi eta berta hau egosi egingo dugu ur lapiko batean. Gazpitxik bat bota eta 5 minutuz eduki egosten tamainaren arabera. Esan dezakegu errezeta penka rebozatu edo penka rellenoaren errezeta ez dala gaurkoa, noski. Hemen Goierrin eta Euskal Herriko txoko guztietan gure amonak askotan egiten zuten plater bat bai delako, gure baserrietan azelga ugari egon delako. Bexamelarekin oso garrantzitsua izaten da. Lehenengo pausoak gurina jartzen dugu, zartagian suabe-suabe. Eta bertara, joango gora gure barazkiak txikituak gehitzen. Horretarako barazki guztiak garbitu, eta ingo dituguna da pusketa txikietan, eta denak alik eta pusketa neurri berdinekoak eginez. Hori garrantzitsua baita, ondoren bexamelaren barazki guztiak ere, egosketa berdina eduki dezaten. Eta irin pixka bat gehituko diogu, ja barazkiak prest daudenean. Ondoren esne pixka bat bota, eta horrekin bexamel azkar bat egingo dugu. Eta, gaurko errezetarako oso aproposa, eta baita ere beste edozein errezeta egin nahi dugunean erabiltzeko. Kaxolan garbi dugu, beti errespetua dugula bertako produktuei, eta errezeta hau sortzeko garaian garbi genuen nahi genuela plater osasuntsu eta interesgarri bat egitea. Eta hasiera-hasieratio gure ikurra izan den plater bat da, kaxolan asko gustatzen baita. Eta sorkuntza horretan garbi genuen adek, egin bar genduna da betiko azelga horri ikutxu berezi bat eman. Eta horretarako
barazkiz osaturiko bexamel horrekin eta penka barazkia izanik, egin deuna da, pertsona oroek, pertsona guztiek jateko produktu bat nahi genuela. Ez bakarri, urdaiazpikoa edo gaztarekin, baizik eta edozin pertsona jateko produktu bat nahi genuela. Eta horti sortu zen, gure penka relleno hau. Orain gure penkak, gure bexamel barazkiarekin beteko ditugu. Horretarako, manga pastelera baten laguntzaz, erabiliz askoz ere txukunago lan egingo dugu, eta orain penka beterik dugunean, prejitzea besterik ez zaigu geratzen. Olioa zartagi zabal batean ipini, alik eta olio gehien erabili. Geroz eta olio gehiago erabili, produktuak olio gutxiago jasoko baitu. Hori izaten da, askotan etxetan egiten dugun akatsa, beti olio gutxiarekin prejitzea. Beraz, gure penkak irinetatik pasa, ondoren arrautzetatik, eta hauek egingo dituguna da, ja prejitzu, suabe, kolore gorritxu politu bat hartu arte. Badaude platerak erresak diranak, beste batzu zaiak, ezin dugu esan gaurko platera zaila denik, baina bai, pauso desente daudela, eta pauso guzti horiek bere denbora ematen dutela. Baina, bueno, larun bat atxalde batean gogoa balin badezute bertan etxean jartzeko, nik uste ordu terdi inguruan edo, horrelako plater bat hasieratik bukaera arte, egiteko aukera badezute. Beraz, animatzea besterik ez zaigu geratzen kasolatik. Platereratzeko garaian, bere horretan jandezakegu, eta nahi izan ez gero ere, gaurkoan bezala, kalabaza eta pipar saltxatxo bat botako diogu, pixka bat kolorea emateko eta baita ere zapore ezberdinak lortzeko. Baina bere horretan ere jateko plater itzela da gaurko hau. Bueno, Joseba, artista ikusi dezu ze penka eharra dauzkegun Goierrin. Eta badakizute, nun gauden, Beasainen, Kaxolan. Beraz, agur eta besta bat arte. Aupa, Iker, gora Kaxola eta gora Beasain. Egia esan, ze gauza hona dian, penkak, egia esan, ja bete eta jendia bexamela eta gero reboxatu eta jendia dena treskantza irutzen zaio gaur egun, eta ze platerrearra, gabonetan jateko, eskolako zerbait iten dezu, eta betiko langostin hon jekentziatan, azkau, egia esan, zelga ipatzen desunean, batez ere gaztieneko normalian muturra okertzen dugu, baina gero penkak ateaz egitezunean, dane gustatzen zizki. Nik itetu penkakola, egosita, eta hola, arrautzetik pasa eta prejituta, eta jartzitugu hola maian erdian hola gatza eta piper pixkatekin, piper rautzakin, eta kistona dira. Oso goxuak, eta gila esan, guk honetan beti jatetugu, borrajak beti daude, gure etxian, almendrekin, hola, saltxa batin, saltxa berdea bezala nio perexili gabe, gero bertan sartu, eta gila esan da plater bat, eta hori, emateo ez dakit, egun berezitan ezin dugu, barazki ehar bajan da, gaur ingo duen platera bezalako platertxo bate bai, gamonetan jartzeko, eta gero, arrai puska bat, aragi puska bat, nahuzi. Etxe batzutan badago itura, igual menestra egiteko, ez? Gaina menestra gauza bakoitza banaka eginda, eta lana badakala. Gero normalian bari aragi edo arrainakin. Eta goxamena, ere bai, eharra. Bueno, hemen txe, martxan jarriko eta hau, almendra batzukin tostatukoet, eta gero barazkitxo botako eskillo, bale? Hemen jarri etura egosten, ospina botako dira pixkat, eta arrautza botako dugu bertan, eta zukingo esuna da, Mirian, hoi da, beitu, ja, lehortu zaigu, ikusezu, murriztu da, ez negaina, pixka bota, zuk gero zuzenian bertara bota. Atea bertatikan, mingaina batekin igual olakeotan ondo aprobetxatzeko, eta berrendu, emango zu goiara bat, probatuko zu eta galtzan puntua jarriko jogue bai, bale? Ni normalian beti motz geratzen naiz, beti motz geratzea. Ni hitze gustatzen xoxito egintzia. Baina pasatu gabe ibili behar gare bai, pasatu gabe, gatza puntuan hartu behar da. Bueno, esan dakoa, hemen batzutxa kolore pixkat hartze unian, ingo diouna da, armendola bota. Bueno, Mirian, aurreko netorre zinanien honean, zu Mirian Arrizabalaga, eta lehenko baten Mirian Imazekin, etorri zinen zauztarrakine, bai. Biok etorri ginen hori da. Endala, bi urte izango dira. Bi urte izango, ja. Amilibia proiektuakin, ez da? Amiliubi proiektuakin. Amiliubi, hoi da. Kontatu pixka zertan zan, jendia ez zunan ikusi jakiteko, eta nola di joan proiektu hori guantxe? Etorri ginen pixka eta aurkestera dirubilketa kanpaina azten genula, biolurren kartia beste, pixka motore egiten da beste laguntzaile batzukin,
Iraetako meandruan daun baserri erdi bat eta bere lurrak erosteko modu kolektiboan edo hori da. Pixkat lurra beste aldera, eta gero, lurra lantzen hasi nahi duanari, lurrak eskaintzeko modu bat eukitzeko. Eta aurrea eta esan, lurrak hartu zian, Bai. nola dago guantxe, panorama? Orduztikan ibiliga pixkat lurren erabilera egiten, biolurren dauden lantalde desberdinen beharren arabera, okinek adibidez garia bildu dute uda hontan, eta gari horrekin ogia egiten dabiltza. Baratesan jentzako egin dugu porru landara berriz, eta gero, harto baba jarri genuen pixkaten asitarako babarruna lortzeko, eta hartuakin zati bat asitarako izango da, eta bestia pixkat gluten gabeko produktua edo... Gluten gabeko baino, okindegi berdin erabiltzen dute, baina oinarrian hartua duan produktuak egiteko erabiliko lukete okinek ere bai. Eta hor gabiltza dirubilketan azkenengo txampan, eta etorkizunera begira pixkat proiektu, pixkatan estabilizatuko dien proiektuen baldintzak, edo lantzen hasteko... Garraitze zuen buru belarri eta eurrian, ez da? Bai, hori da. Ze ona. Bai, hau maratoi bada. Maratoi bada, eta ez da gelditzen, ez da? Bueno, ala izaten dira gauzak, ekin da, baino hola teatzen dira azkenian, ez da? Bai. Gelditzen magia, gelditu dira gauzak. Bueno, hau botako etonea. Bueno, eta, eman egurra lasai, Gero eta jende gehiok erostegu ekologikon. Aztea pausuak, aurrea pausuak inditugu, nola dago panorama guantxe? Bueno, esango nuke ekoizpena pixkanak agora dijoa, egia da, oraindikan eremuan 8% bat izango da Euskadin ekologikoa, orduan nahiko... 8, nahiko ondo, ez da? Bueno, bai, 2030 berez, Europan arabera, 25 iritsi behar geha, orduan pixkatu urrun gabiltza, baina, pixkanak abadijoa agora, eta kontsuma ere bai, egia da, hori bai, gertukoa ere asko apreziatzen dela, gertukoa eta ekologikoa danean, hori da ederrena, eta gero egoten da beti zalantza gertukoa edo ekologikoa, aukera ez da honean. Zer da, Alemanitik etortzean ekologikoa o gertukoa? Ekologikoa alemana bertakoa, ez? Baina ez bada ekologikoa zen baserritar batena nahiko txukun iteuna edo ekarri kanpotean, horra azkenean horra azten. Orduan da, eskura dakagun informazioa ere bai, ez? Baina... Egia esan sortzi, bai, oso gutxi, irutzen, egia esan, 25 marre, nik ez dakit. Gauza ekologiko garbi da hona da, azkenen, gure lurra zaitzeula, biharamuneak hori gauza onurak ekarreko itula, eta gero gure ongizatia, ez da, gure eligadura dala, guk azkenien esategue, beste herrialde batzutan, gauza mordo bat, ezin dianak erabili, landaketetan, obaratzetan edo esnekitan edo zoin produktotan, hemen guendikan librea diala erabiltzeko, ez da? Gero eta gehiago murrizten nahi dia, konturatzen nahi galako bori. Kartu aldi hau? Pixka bota diot, baina pasagabe, ez dakit, igual bota pixka gehiago. Bai, beste ikutu bat eman jo, venga. Birrindu ondo. Bueno, oso ondo, hori birrinduta, hau kurruskari, hau salteatuta, Earki gaude. Platera eratzeko prest. Abonea, hemen sardezkatxo bat bihar dut, eta bani joa danatik. Bueno, hemen txe, behitu esan deun bezala. Azpin jarriko deu, miluen krematxua. Zuzei goxua dakan, miluak, Anixa, xamblasa gustatzen zaizune, hori gustatuko. Bai, hori da, batzu justo horrek atzera emate joez, gazian anisa ez gaudelako itxuta, baina... Egia esan kiston goxua da. Bueno, hemen zingo deuna da, barazki jarri horrela, almendolekin, adibidez. Bat. Eta bi. Oso ondo, vale. Hemen ingotena da, ja, arrautza batea. Bitu, xamurra barrotik. Eta inda, kanpotik. Oire, jendi etxe, gustatzen hor, mokotxuak ateatzen dian da, honen mokotxuak gabe dago. Bakarrikan gorringoa daka xamurra. Horrela, xe. Vale. Eta, hoi bukatzeko, jarriko jauna da, urdai azpikua.
Miriam, azteko eta behin, eskerrik asko, iten desun lanagatik, ez dakit hemendikan alde zuen esan norbaitei zuen saskik eta etxea eramatitu zu, ez da? Normalian, etxera ez, ba... Etxera ez, merkatura orduan, ez da? Merkatura juten geha hastian behin debara, eta gero Eibarren basagunera ematen ditugu hastian bitan produktuak, ziarreta baserriakin batera, Bergaran. Orduan egunero debarazki freskoak Eibarren, eta deban biden datara ematen dugu jerenea eta sasoikora. Abadaki zuen, goxatu nahi zuen, indartu eta benetako zaporia barazkina zein jakin, ekologiko nartu, hemen txeola, olio virgin pixatekin, bukatu dagoako plata. Ez ega zuezan hori gabonetako ez dela proposa, Mekatzi lamar. Eskerrik asko, olako elikaga jakitagatik, jarraitu horretan, dagoen jarraituko dugu. Ideiatxoak ematen. Agur. Gracias.